Kaixo eta ongi etorriak magazinera, gaur abuztuak 19 da, hortzirala, eta gaurkoan ere bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin Raul López, Estilaseko kidearekin egonen gara hezkuntzako ezegonkortasuna pixkat aztertzen, eta horren harira Nafarroan proposatu diren foru dekretuen inguruan. Eta ondotik, Gazteluko plazara berriz ere bueltatzen dira bailableak, eta horretarako txistulari eta gaitero batekin, bertan jotzen duten bikiderekin, egonen gara pixket kontu hori nola den ere ezagutzen. Baina ez gaitezen beti bezala, lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Abuztuaren 19, 1819an, James Watt, lurrun makinaren asmatzaile britainiarra hil zen. Eta 1883an, Coco Chanel, moda diseinatzaile frantziarra jaio zen. 1960an, abuztuaren 19an, Sputnik programaren barnean, Sputnik bort satelitea bidali zuten espaziora. Belka eta Strelka txakurrak, 40 xagu, 2 arratoi eta hainbat landare zaramatzalarik barnean. Eta 2002ko abuztuaren 19an, Eduardo Chillida, eskultore donostiarra hil zen. Ikusi dezagun gaurko agendan zer dagoen. Gaur hortzirala, baserriko porrusalda bapatean, zirkua zazpietan burlatan, deskribapenean dioenez, kozinatzen dugun eran jaten dugu, maitatzen dugun eran kozinatu, eta kozinatzen dugun moduan maitatu. Larun batean bihar, 12etan, herri kirolak Oteizako festen egitarauaren barruan, Berriozar herri kirol taldearen erakustaldia egonen da. Eta igandean, jolasak egonen dira, Iruñerrian zehar, Altxorraren bila multiabentura 12etan. Eta, baita ere, Barainenen, Bioletak bakearen alde ikastaroa. Gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara, lerroburu nagusian, sexu indarkeria salatzen duten emakumeen erdiak adingabeak dira. Aurtengo urtarrila eta ekaina bitartean 47 salaketa jarri zituzten adingabeek Nafarroan aurkeztutako 102 salaketetatik. Guztira 883 indarkeria matxista kasu erregistratu ziren, 2021ean baino 6,3 gehiago. 27 poliziaren babesa behar dute arrisku handiagatik edo muturragatik. Argazkian Asier Martinezek urrezko dominarekin irribarre egiten du, zilarra eta brontzea lortu zuten frantziarrekin batera. Eta izenburuan, kostako zait ni txapeldun naizela sinestea. 21. mendeko kirolari nafar onena jarri dute ere Notiziasen. Beste berri batzuetan, interneteko banda zabala Nafarroko landa biztanleriaren 87,7 iristen da dagoeneko. Eta Lekunberriko banku bat pistolaz lapurtu eta 30.000 euro eraman ditu. Azkenik, Nafarroak ekoizpen handiko mahats bilketa espero du 78 milioirekin, 2021ean baino 117 gehiago. Diario de Navarrako lerroburu nagusian, gero eta nafar gutxiagok ateratzen dute gidabaimena 18 urterekin. Lehentasunak aldatzearen ondorioz, kopurua 40%tik 20%ra jaisten da 10 urtean. Argazkian, goialdean lesaka ageri da. Egun batean 223 litro metro karratuko dioen datuarekin. Eta azpian esa, 3 litro metro karratuko 30 egunean. Izenburuan, kontraste denborak. Iparraldean uholdea izan arren, kezka dago Nafarroako lehortea dela eta. Beste berri batean, Asier Martinez antidiboaren urrea. Zizurko atletak Nafarroatik emandako laguntza guztia eskertu du. Gara egunkarian, erregaia berriro merkatzen da, baina zifra altuetan mantentzen da. Erregaiek 8. astez behera egin dute Espainiako estatuan eta apirileko antzeko parametroetan kokatu dira. Argazkian Donostiako alde zaharra eta izenburuan, euriak bere arrastoa uzten du lehorte baten eta muturreko beroen ostean. Lerroburu gehiagotan, Iberdrola, prezio historikoen arteko gehiegikerien urtea.
eta Pili Zabalaren hitzak bertze lerroburu batean. Sekretu ofizialen legearekin ehunka biktimak babesik gabe jarraituko dute. Berri egunkariko gaineko argazki handi batean itsasontzi bat ageri da, eta izenburuan hasi dira Santurtzitik Bermeora ur edangarria ontziz garraiatzen. Busturia alderako eta Urdaibairako daura eta kalitatea bermatuta dagoela esan du ur partzuergoak. Kamioiekin aritu dira Hortzaitze eta Arrosa urez hornitzen. Beheko argazkian pirata bihurrien eguna eta izenburuan euritan dantzan. Euri eta haize ekaitzak Donostiako aste nagusiko ekitaldi asko bertan behera uztea eragin du, baina ahal izan den kasuetan jai giroari eusten saiatu dira. Bertze berri batzuetan, ertzaintzak herritarrei gomendatu die ziztada kasuetan larrialdietako 112 zenbakira deitzeko. Eta Irunen 4.500 etorkin hartatu ditu aurten gurutze gorriak. Azkenik Euskal Herria Irratia, berri nagusian, Asier Martinez, ez dut sinesten gertatutakoa. Zizur nagusiko atletak urrezko domina irabazi zuen bart gauean Munitzeko Europako txapelketan 110 metroko esidunean. Zorion mezuak nagusi izan dira sare sozialetan, baina badira gogor kritikatu dutenak irabazi eta gero Espainiako bandera ez zabaltzeagatik. Bertzalde, Meri, Mari eta Lari aurrentzako antzezlana gaur txantrean. Azkenik, UAGNek Nafarroko Estepako hegaztiak babesteko foru dekretuaren proiektua salatu du. Eta hortziralero bezala, asteburuko eguraldia. Gaur giro argiagoa eta egonkorragoa izango dugu. Temperatura maksimoak nabarmen igoko dira eta 24-26 gradu artean ibiliko dira. Hegoaldeko leku batzuetan gehiago igo daiteke. Goizean, hodei batzuk izango ditugu Kantauri isurialdearen ekialdean batez ere, eta bertan zirimiri apur bat egin dezake lehen orduetan. Barnealdeko txoko batzuetan lainoguneak izan daitezke hasieran, baina desagertu ostean giro eguzkitsua gailenduko da. Ipar ekialdeko haizea nagusituko da. Eta bihar larunbatean hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Hegoaldean zerua oskarbi egongo da egun osoan. Iparraldean hodeiak izango ditugu lehen orduetan eta baita arratsalde gauean ere, baina egunaren erdialdeko orduetan ostarte zabalak izango dira. Goizetik aurrera ipar-ekialdeko haizea ibiliko da eta temperatura beste pixka bat igoko da. Beroenak 30 gradu ingurukoak izango dira barnealdean eta 26-27 gradu ingurukoak kostaldean. Ez da baztertzen gauean Kantauri isurialdean euri txikia egin dezakeenik. Eta azkenik igandean, zerua lainotuta egongo da, batez ere ipar partean. Hodei ugari pilatuko dira, bereziki goizean, eta orduan euri txikia egin dezake Kantauri isurialdean. Arratsaldean, atertzera egingo du eta ostarteak zabal daitezke hegoaldean. Temperaturak behera egingo du, ipar haizea ibiliko da. Eta uda partean hezkuntzako aferek beren oporrak hartzen dituztela badirudi ere, beti hasten dire lanean datorren ikasturtea pentsatzen, izan ere orain, hemendik gutxita ja hasiko da, hasi beharko da pentsatzen nola etortzen den ikasturte berria 2022 eta 2023, eta hor ere mugimenduak gertatzen ari dire, egonkortasunari dagokionez, oposaketak ere egon dire, eta pixket gai hauetaz, modu kritiko batean gainera, eztabaidatzeko, pixket ulertzeko, hemen behin baino gehiagotan egon den Raul López Esterilaseko kiderekin gaude, arratsaldeon Raul. Baita zuri ere Gorka. Mil esker gurean egoteagatik. Erraten genuen egonkortasunaren auzia, beti hor zentrala izaten dela. Zuek ere ibili zarete azken denboretan, pixket horrekin, bueltaka, aldarriak egiten egonkortasunaren alde, eta ikusi dut irudietako batean erabiltzen zen dutela enbudo baten marrazkia, irudi hori, eta enbudoaren gainean aurpegi pila bat, eta azpian gutxi batzuk bakarrik, ezagit, Raul, nonbaitetik hasteko zer irudikatu nahi zenuten irudi horrekin?
Bai, bueno, pues adibidez, horretarako azalduko dugu aurtengo oposizioetan zer gertatu den, ez? Milaka kontratatu daude urtero Hezkuntza Departamentuan, baina orain oposizioa gertatu da eta nik uste dut aurretalen hezkuntzan 378 lanpostu, funtzionario lanpostu sortu dira, bai? Hau da, jende asko aurkezten da, baina badakite helburu nagusia askorentzat, helburu nagusia jakina da funtzionario bilakatzea. Baina gero da batez ere beharra handia dago gero zerrendetan ongi kokatzeko. Oposizio txarra egiten balin badute, badira beste mekanismo batzuk, gordetzen dira beste deialdi batzuetako notak eta bar, baina oposizioan gaizki gelditu ezkero, zerrendetan bera doa jendea, ez? Edo ez dute lortzen behar den bezala kokatzea. Orduan horrek desegonkortasun handia sortzen du eta horrek ditu ondorio oso kaltegarriak bai maila pertsonalean, pertsona horiek aldatu behar izaten dutelako ikastetxea eta bar, hori nahita gertatzen denean ongi etorria, baina maiz nahi gabe gertatzen da. Orduan horiek gero bilatu behar dute nola joan, zer egin, ikastetxe hori ezagutu, ikasleak, lankideak, familiak eta bar, hori alde batetik. Eta gero bestetik, horrekin lotuta, desegonkortasuna handia gertatzen da ikastetxetan, plantilla etengabe aldatzen da, hori adibidez itunpeko ikastetxe pribatuetan ez da gertatzen, nahiz eta Nafarroako Gobernuak nomina ordaindu, hor oro har egonkortasun askoz ere handiagoa dago. Zergatik ezberdintasun hori, Raul? Horre kontratazioak zuzenean ikastetxe horiek egiten dituzte eta ez dira, ikastetxe guztietan, lantegi guztietan bezala aldaketak izaten dira, baina normala edo onargarria izan daiteke bakar batzuk aldatzea, baina ez plantillaren erdia edo gehiago aldatzea ikastetxe publiko batzuetan gertatzen den bezalaxe, bai? Eta hori da, hain zuzen ere, zerrenden kudeaketa, kontratazio zerrenden kudeaketarengatik. Nolabait ere nik ulertzeko oposizioen sistema hautaketarenak iduritzen zaizue badituela akatsak, ez dakit, zuzendu beharreko gauzat dena. Nafarroan aldatu zen, 2007 urtean, gainera kontseilaria zenean Carlos Pérez Nievas, gaur egun da Ciudadanosen burua. Ciudadanos badakigu PP-rekin eta UPN-rekin batera horiek osatzen dutela Navarra Suma, ez dakigu horrek asko iraunen duen, baina hor daude. Eta horrek PP-ren autonomietan modan jarri zen oposizioak eta kontratazio zerrendak lotzea, eta 2007 urtean hori aldatu zen. Ordura arte, Nafarroan zerrendak ez ziren aldatzen, bakarrik zegoen oposizioa gainditu edo faseren bat edo beste, gainditzen zutenei, puntu gehiago ematen zizkieten baremoan eta hobeki kokatzeko, baina hori besterik etzen izaten, baina zerrendek egonkortasuna handiagoa zuten eta horrek ekartzen zuen ikastetxetan egonkortasuna handiagoa izatea. Eta egonkortasuna handiagoa izatea irakasleek beraiek, ez? Baina gero hori dena aldatu zen. Hasieran oposizio nahiko handiak egin ziren eta jende askotxo funtzionarizatu zen, baina 2011 urtetik aurrera interinotasun tasa, behin-behinekotasun tasa gero eta handiagoa da, gero eta handiagoa. Eta hori da oso problematikoa, lehen azaldu dudan arazoengatik. Eta honek ekartzen du, handitzetan gure inguruko irakasleek izaten dituzten kezka horiek azkenean, ez? Daudela ez dakitela hurrengo urtean non demonio erortzen aldiren. Bai, eta gainera adibidez aurretalen hezkuntzako espezialitatetan batez ere, kezka eta protestak egon dira aurten, hain zuzen ere, jende askori oso nota baxuak jarri dizkiotelako. Gero aldaketa handiak daude epaimaien artean, ez? Epaimaien errua ez da ere. Zekaro adibidez, apunte ofizialik ez dago. Bakarrik gaiak daude, gai horiek gainera nahiko zaharkituta daude. Eta orduan, pertsona batzuk edo akademia batzuk edo argitaletxe batzuk garatzen dituzte modu batera eta beste batzuk beste modu batera. Orduan, segun eta nola garatu dituzun zuk, horren araberakoa izanen da zuk jasoko duzun nota. Merkatu librea da hemen, ez? Bai, merkatu librea,
ustez epaimahai horiek independentziari eutsi behar diotelako, ez, kanpoko eraginpean ez dute egon behar, baina gero horrek ondorio latzak ditu. Adibidez, baditugu ez dakiz zenbat, ez, ikasi dutenak, ongi prestatu dutenak, eta 0 bat atera dutenak, edo 0,06 edo oso nota baxuak oro har. Denetik egon da, ez? Orduan alde horretatik, gauzak aldatzen ez diren bitartean, guretzat inportantea litzateke, gauza guztien gainetik gero azalduko dugu Europako zuzentaragoarekin egonkortasuna, baina gauzak horrela dauden bitartean, adibidez, irakasle horiek aukera izatea, programazioaren defentsa eta unitate didaktikoaren defentsa lehenago egiteko, orduan suspensorik etzen izanen apenas, eta gero irakasle horiek bigarren partera, hau da, gaiaren garapenera eta igarotzeko aukera izanen lukete. Orduan, gutxienez nota txar horiek desagertuko lirateke. Nota txar hori ateratzeak, kondenatzen dizu lanik ez izatera praktikamente, edo, segun egonkortasun ametsak behintzat desu. Claro, hor kontuan hartzen dira beste deialdi batzuetako notak, edo kalifikazio orokorrak, eta orduan batzuk hobeagoa izaten dute, eta alde horretatik, salbatzen aldira, ez? Baina halere horrek, lehen esan dugun bezala, gorabehera handiak sortzen ditu zerrendetan, eta horrek bai maila personalean eta ikastetxetan sortzen ditu kontrako efektu handiak, ez? Eta erraten genuen bezala, gainera horri gaitzen badiogu gaur egungo kontratazio sistema hori, nolabait ere ez egonkortasuna sortzeko humus guzi hori hor dago. Pixket ulertzearren ez egonkortasunaren kontu hau, Raul esplikatu iguzu. Badago, Europako orain aipatu duzu zuzentarau bat, eskatzen duena pixket egonkortasun tasa horiek hobetzea, gaizki ulertu ez badut, Espainiar estatuak egin zuen horren bere moldaketa, eta gero, foru lege bat hemen, pixket hori zehazteko hemen. Baina horren aurrean jarraitu zuen kexak. Aklaratzen diguzu pixket hemen gertatutako. Europako lege nagusiak dira zuzentaragoak, agian gaztelaniaz haitu dugu hitz hori, eta da Direktiba Europea, Europako zuzentarago horiek. Eta bada 1989ko zuzentarago bat, eta horrek esaten du langile bat ezin dela egon behin-behineko kontratuekin 3 urte baino gehiago. Hori eremu pribatuan nola edo hala betetzen da, badakigu hor ere tranpak egiten direla, baina administrazio publikoetan izugarria da, ez? Jende askok, igual 10 urtez, 15 urtez, 20 urtez, eta batzuk 30 urtez. Egon dira adibidez hezkuntza departamentuan behin-behineko kontratuekin, ez? Ikasturteko kontratuekin. Eta orduan horren arabera, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak lehen epai bat eman zuen, eta esan zion Estatu Espainiarrari gauzak oso gaizki egiten zituela alde horretatik administrazio publiko guztietan, udaletan, gobernu autonomikoetan, gobernu zentralean, eta bar. Eta baina ez zion esan nola egin behar zuen, nola moldatu behar zuen arazoa. Orduan, alde horretatik Estatu Espainiarrak lehendabizi dekretu lege bat eta gero lege bat egin zuten Kongresuan, eta gero Nafarroak alde horretatik moldatu du araudi hori bere errealitatera edo. Gero azalduko dugu pixka bat zer den errealitate hori. Eta orduan 3 dekretu atera zituen, bata hezkuntzarentzat, beste bat osasun bidean aplikatzeko, eta 3. nukleoa. Nukleoa da Nafarroako gobernuko beste arlo edo kontseilaritzak edo hezkuntza eta osasungintza ez direnak. Zainak adibidez edo nekazaritza, edo ogasuna eta hori dena. Eta orduan 3 dekretu horiek atera zituen, eta gero hori dena bideratzeko dekretu lege bat onartu zen Nafarroako parlamentuan. Baina, klaro, dekretu horiek adibidez, nik batez ere aipatuko dut hezkuntzako dekretua, bakarrik 776 lanpostu agertuko dira, kontuan hartu behar dugu, iaz aurtengo kontratazioak ez dakigu zen badiren, prozesua bukatu ez delako, abuztuaren bukaeran, hil honen bukaeran, berriz ere kontratazio handiak eginen dira, batez ere haur eta lehen hezkuntzan. Eta
baina 4.900 kontratu baldin baziren, 760 lanpostu ateratzen baldin badira, hori oso gutxi da, bai? Eta batzuk aterako dira merezimendu lehiaketetan, hau da, bakarrik merezimenduekin, bakarrik, hori aurkeztuta, batzuk funtzionario lanpostua eskuratuko dute, baina lanpostu horiek berez ez dira lanpostu horietan zeuden irakasleentzat. Baizik eta libre da eta edozeinek bere eskabidea egin dezake lanpostu horiek eskuratzeko. Eta gero egonen da, hori ustez 2023 urtean burutuko da, edo urte honen bukaeran hasiko da prozesua, eta 2024an eginen da oposizio prozesu berezi bat. Proba gutxiagorekin, eta gainera proba horiek ez dira baztergarriak izan. Baztergarriak edo eliminatorioak, ez? Orain diren bezala. Baina ikusi, kopuru horiekin ez da lortzen. Gainera oso desorekatuta dago, ze lanpostuen, ez dakit nola esan, baina, 760 baldin badira, horietatik 140 edo gehiago dira pai programarentzat. Printzipioz, pertsona horiek aurkezten aldira, normal, beste guztiak bezala oposizioetan, baina pairen legea ere egin zuten horretarako, eta orduan paiko lanpostu asko atera dira. Nik bizkatu behu lertzarren, orduan badira hezkuntzan demagun, 4.000 eta piko postu Nafarroan, eta horietatik finkoak, nola baitere, egonkortasuna bautena, lanpostu finkoak, 700 eta piko. Horiek dira, badira baita ere funtzionarioak direnak, bai, kopuru horretan ez dira sartzen. Esaten duguna da, 2022ko irailean, udan egindako kontratuak zirela gutxi gorabehera 4.900, bai? Baina orain 4.900 horietatik, egia da orain oposizioa gertatu dela, baina, batzuk lanean ari ziren Nafarroan eta beste batzuk ez. Baina nolabait bakarrik 766 egonkortze prozesu batera joanen direla. Hau da, kontratupean lanean ari diren gehienak egonkortu gabe geldituko dira. Orduan, haiek esaten dute, adibidez, baditugu kontuen ganberako datuak. Azken datuak dira 2020koak, bai? Eta horiek diote, hezkuntza publikoan, behin-behinekotasun tasa da 154. Eta haiek esaten dute, prozesu hau eginda, behin-behinekotasuna 108an geldituko da, gezurra da. Ze horretarako asmatzen dute beste kontzeptu bat, eta da egiturazko behin-behinekotasuna. Bai? Egiturazkoa da, bakarrik egiturazkoak diren lanpostuak, eta haiek asmatu dute kontzeptu hori. Bai? Ze badira beste batzuk, behin-behineko lanpostuak direnak, baina lanpostu horiek behin eta berriz errepikatzen dira. Behin eta berriz ateratzen baldin badira lanpostu horiek, horrek esan nahi du lanpostu horiek egiturazkoak direla. Baina jokatzen dute kontzeptu horiekin, behin-behinekotasuna eta behin-betikotasuna edo egiturazko horrekin, ez? Eta horrela, adibidez, parlamentuan PSOEko eledunak esan zuen argi eta garbi 154tik 108ra pasatuko zela, ez da egia. 154tik pasatuko da 140 pikora. Ze gero kontuan hartu behar dugu urtero, adin bateko irakasleak jubilatzen direla, gehienak direla funtzionarioak eta sartzen direnak kontratatuak dira. Beraz, egiten dute hemen nolabaiteko trikimailu bat? Bai, trikimailu estadistikoak, bai. Estadistikoak edo zenbakiekin, ehunekoiekin jokatzen dute, nolabait iritzi publikoaren aurrean, nolabait konsolidazio edo egonkortasun prozesu bat saltzeko eta hori ez da egia. Eta hala ere, Raul, jendeak errango du, baina hobe hori deus baino. Hobe hori deus baino, baina kontuan hartu behar dugu, eta Europara itzuliko gara orain, berriz ere Europar Batasuneko Justizia Auzitegiaren aurrean planteatu direla epaitu aurreko kuestio batzuk, auzi prejudizial batzuk, eta orain bai epaile batzuk galdetu diotela auzitegiari Estatu Espainiarrak nola egin behar duen, bai? Ze kontuan hartu behar dugu,
urte baino gehiago eman dituzten horiek, Europako zuzentarau horren arabera, ja egonkortuta egon beharko liratekeela, bai? Orduan, karo, bakar batzuk sartzen bali madira eta gehienak kanpoan gelditzen bali madira, bai, hobe da hori deus baino, bai? Baina hori, kontuan hartu, hori izanen da batez ere pai hori egonkortzeko, badakigu pai nola sortu zen eta zertarako sortu zen, besteak beste D ereduari eta ereduari euskarari kalte egiteko, eta bestetik jende gehiena geldituko da egonkortu gabe eta batzuk lanpostua eta dena galduko dute. Ze kontuan hartu behar dugu, matrikula bera doala adibidez, berriki argitaratu dira jaiotze tasaren inguruko datuak ez, Estatu Espainiarrean, oroar eta Nafarroan eta Hego Euskal Herrian, gero eta jaisten ari da, orduan horrek dakar eskoletan matrikulazioa jaistea, eta gero gobernuak ez du bete sindikatuekin sinatu zuen itunean, adibidez argi eta garbi zegoen, lehenbiziko puntuan ratioak jaitsiko zirela, eta ratioak ez dira jaitsiko. Justo kontrakoa, orain ikasturte berrian, haur hezkuntzan, 3 urtetik aurrera, ratioa zegoen 20 ikasletan eta 25 igoko da. Aurreko 2 ikasturtetan jaitsi zen COVID zela eta, baina hori mantendu beharrean eta beste etapetan aplikatu beharrean, zer eginen dute, igo aurreskoletan. Eta hori nabarituko da aurrezkuntzako kontratazioetan adibidez. Raul, ea gaizaren errateko gola modu erreix batean, neurri bat, iruditzen zaizuna, zentrala izatenako zena, egonkortasun hau lortzeko, behin-behinetasuna alboratzeko. Ze neurri hartu daiteke? Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin, Nafarroako gobernua, konparatu behar dugu, estatuko araudi berarekin, adibidez, Katalunian 27.000 lanpostu aterako dira, bai? Eta Nafarroan oso gutxi aterako dira. Osea, ja, Nafarroako araudia askoz ere zabalagoa izan ziteken, gainera kontuan hartuta Nafarroak duela funtzio publikoan autonomien artean eskumenik zabalena. EAEk eta bar baino gehiago. Hori alde batetik, lanpostu asko aterako balira, askoz ere aukera gehiago izanen lirateke, nolabait behin-behineko egoera horretan dauden irakasleak egonkortzeko. Hori alde batetik, merezimendu lehiaketetan adibidez. Baina gero, nik uste dut, haratago joan behar dela, eta adibidez, honetan, hain kaskarra eta hain txarra balin bada, eta batez ere paiko lanpostu horiek egonkortzeko balin bada, igual hobe da itxarotea. Bai, itxarotea, eta Europatik zer datorren berriz ere, eta orduan hori aplikatzea, eta irakasle horiek denek egoera horretan daudenak, hau da, 3 urte baino gehiago lanean eman dituzten irakasle horiek denak finkatzea. Eta Nafarroak benetan bere funtzio publikoan dituen eskumen horiek ongi aplikatzea. Hortxe, bera, zerretan zen bezala, badago margena oraiko legearekin bera, eta ikusi beharko zen gainera, igual hemendik gutxira etortzen direla bertze aipatu dugun direktiba horiek, ez? Claro, guk ez dugu lertzen, ze adibidez, lehen aipatu dugu gobernuak dekretu horiek egin zituela, eta gero dekretu legea. Dekretu legeak beti aurrera ateratzeko, nahi eta nahi ez parlamentutik pasatu behar dira, eta onartu behar dira. Eta guk kritikatu genuen, eta guretzat ez da ulergarria adibidez pairen legearen kontra bozkatu zuten horiek, gero nola eman zioten aldeko botoa dekretu lege horri. Azaldu zuten kontra zeudela, zela haien dekretua, akats asko zituela, baina bestenaz hori ez bali mazen onartzen kaosa zela. Kaosa da gaur egun duguna eta izanen duguna. Eta nik uste dut ausardi gehiago beharko litzatekela PSOE-ri edo PSOE-ko gobernuari presio gehiago sartzeko eta benetan egiazko egonkortasunaren alde borrokatzeko. Raul, horren aritik, baina bertze kontu batekin, gainera ez egonkortasun egoera hori dago, baina horretaz gain presioa nolabait ere areagotzen joaten dela, aipatu zu Steilasetik ez, hau da, egoera ez egonkor bat, baina irakaslei exigitzen zaie gero eta estriktoagoak izatea beren ebaluazioetan, ez? Autoebaluazioaren kontu horrekin, konta ikuzu pixkat.
Bai, berriki argitaratu dute Nafarroako boletin ofizialean, aldizkari ofizialean, autoebaluazioaren inguruko dekretu bat, bai? Orduan horren arabera, bai ikastetxeek, zuzendaritzek eta irakasleek beraiek, ebaluatu beharko dituzte ikasturte hasieran jartzen dituzten helburuak, bai? Hori jadanik egiten da, ikastetxe gehienetan edo askotan, kalitatearen inguruko prozedurak segitzen dira, etengabe irakasle horiek itemak ebaluatzen dituzte, gero intranet potenteak dituzte, edukaren bitartez ere egiten dira hainbat gauza, eta orain hori denarekin segituko dute, eta gainera etorriko da autoebaluazio plan berri hori. Orduan, irakasleek izaten duten lan burokratikoa handituko da, bai? Orduan, ikusten dugu alde batetik dagoela sekulako ezegonkortasuna plantiletan, baina bestetik presioa handitzen da, ez? Gero gobernutik, ez dakiz ze plan klase egiteko, eta bar. Hori alde batetik, eta gero kontuan hartu behar dugu, arazoak askotan sistemak berak eragiten dituela, badugu sare bikoitza, alde batetik itunpekoak eta bestetik publikoak, ez? Gero ditugu hizkuntza ereduak, orduan horrek ere, hemen Berriozarren gaude, ez? Eta ikusten da, ez? Zein joaten diren gaztelaniazko eredura, euskarazko eredura, zein joaten diren, naiz eta Berriozarren ez egon, une honetan ikastetxe pribaturik, ikasle asko ere Iruñerriko beste ikastetxe pribatuetara joaten direla, eta horrek sortzen du segregazio bat, segregazio kulturala, sozioekonomikoa, hizkuntzarena, eta bar. Orduan, horrek ere bere problematika jakin bat dakar, ez? Orduan, gero helburuak beteko dira ikastetxe jakin batean eta horrengoan ez, eta ulertzen. Osea, berez dago oso egoera injustua, oso egoera segregatua, ez egonkortasuna handia, baina gauzak oso ongi egin behar ditugu, ez? Kalitatea erakutsi behar dugu. Kalitatea, baina gero gobernuak berak, hezkuntza departamentuak autoebaluazioa egiten aldu, ez? Alde horretatik. Nolabait ere egiturazko arazo horiek ez dire konpontzen, baina aldi berean estutzen zaio eta eskatzen zaio irakaslei maila pertsonalean gehiago, ez? Bai, hori da, igual alderatzeko beste kontu batzuekin, adibidez, orain energia larrialdi honetan gaudela, ez? Eta ematen du jendearen errua dela, ez? Aber, bonbilla hori pizten duzun, edo aldatzen duzun, edo sistema, edo ez dakiz zer, dakigunean kontsumorik handienak enpresetan ematen direla, edo, ez? Edo politika energetiko jakin batzuk egon direla, ez? Energia berriztagarriak edo, baina maila txikiko energia berriztagarriak, adibidez, esate baterako teilatuetan, ura berotzeko sistemak jarri beharrean, zein izan den administrazioen helburua gasa toki guztietan jartzea, ez? Orain gasa gutxiago dagoela, aber zer egiten dugun, ez? Kasu honetan, arazoak berez, zuk esan duzun bezala, egiturazkoak dira, baina horren aurrean, super irakaslea izan behar duzu eta dena moldatu behar duzu, ez? Betiko kontua, ez da deus berria, baina kasu honetan, 2022an ere gertatzen dira holakoak eta hezkuntzaren kasuan. Beraz, ikasturte honetan, 2022-2023, Raul, pentsazut lanean ibili beharko zarela nahiko gogor. Bai, beti bezala, hemen jotake. Erraten genuen bezala, Raul López Estilaseko kidea, ezegonkortasunaren auzi horretaz aritu gora batez ere, hezkuntzan pixket endemikoa, estrukturala, bilakatu dena, eta Estilasek dionez, bakarrik aldaketa kosmetikoak proposatzen dira, oraingoz gobernuaren partetik. Raul, mil esker handiz gurean egoteagatik. Zuri, eta ez azeren. Eta ikus dezagun, Iruñean ze albiste ditugun. Lehen albiste batean,
abuztu digitala gazteriaren etxean, prestakuntza, aholkularitza pertsonalizatua, ekipoetarako sarbidea programak eta irude inprimaketa, erauzgarrien mailegua, besteak beste, zibergelan eta hezkuntza robotikako laborategian neska eta mutil gaztek daude astelehenetik ostiralera, aisialdiko eta prestakuntzarako gune gisa. Baitere, dantza garaikideko performance batek itxiko du bihar dantzarien espazio artistiko-teknologikoa. Arratsaldeko 8etan hasiko da Ama Birjinaren plazan eta sarrera librea izango da. Baitere, oraindik zabalik dago poesia eta narrazio modalitateko egiletza berrirako 32. euskarazko literatur lehiaketarako originalak aurkezteko epea. Urriaren 28ra arte Nafarroan jaio edo bizi diren pertsonek gai libreko euskarazko lan originalak aurkeztu ahal izango dituzte. Hortaz gain, Iruñeko Gabonetako argiztapen kontratua berriro lizitatu da, lehenengo deialdia hutsik geratu ondoren. Ekimen honekin udalak herriko merkataritzari Gabonetako kanpainan laguntzea du helburu. Eta bertzalde, magia dantza, eskulanak eta gorputz adierazpena datorren astean Gazteriaren etxean. Azkenik, abuztuaren 30 arte San Bartolome Fortina izango da aurrentzako euskarazko 5 jardueren tokia. 2 pistaioko, 2 tailer eta bisita gidatua Iruñeko gote. 2 pistaioko, 2 tailer eta bisita gidatua Iruñeko gotorlekuen interpretazio zentroan. Eta Sanferminak pasata, Gazteluko enparantza nahiko isilik egon da. Hor ez ditugu txistu eta gaita gehiagirik entzun, baina orain badatozte berriro ere Gaztelu enparantzako bailableak, eta hain zuzen ere horretarako gaur Beñat López, txistularia, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Eta Martin Aristimuño gaiteroa ditugu gurekin, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Mila esker gurean egoteagatik, ikusteko pixket zer den egingo duzuena, zer den berreskuratu duzuena. Martin, uztailean deskansoa, zen ordua, ez? Ja lanean pixket hasteko. Sanferminak bukatuta, bai, deskantso pixka bat, eta orain ja abuztuak 15 pasata ja berreskuratzen ditugu ja bailableak Gaztelu enparantzan, bai. Nola izanen da, pixket hau, ze ordutegi izanen dugu, Beñat? Astearte eta ostegunetan, 7 hasi eta 9 arte tartekatzen gara txistulari eta gaiteroak. Ordu erdiko txandatan. Eta hau jotzen da, banda batekin, edo txistulariak eta gaiteroak, bakarrik egoten? Lehenbiziko ordu erdia, 7-etatik 7-erditara txistulari bandak egiten du, 7-erditatik 8-etara gaiteroek, eta gero, bigarren txanda berdin. Lehenbiziko ordu erdia txistulariok eta beste ordu erdia gaiteroek. Mixean jotzea, ez da posible? Egiten alda hori, txistu eta gaiterekin? Megafoniari gabe, ustez ez? Ez. Eta gaina pizkat repertoria bada, bakoitzak dugun repertoria, pizkat ezberdintxua da. Orduan, egin daitezke gauzak esan edot. Normalean, udal taldeak elkarrekin jotzen dugu, Pamplonesa txistularia eta gaita jotzen dugu elkarrekin. Baina, pizkat horrela hobeto txandakatzea ez, 2 ordu jarraian danu batera gotea baino ez. Zuengatik da beraz, ez? Ez, repertorian kontua ez. Repertorioa, ze dantza mota entzuten alko ditugu, hurbiltzen bagara Gazteluko enparantzara? Pizkat lehenengo txandetan egiten duguna da pizkat entzuteko musika gehien bat, ez? Ume pilo bat, guraso pilo bat etortzen dira, eta pizkat igual joten dugu polkaren bat, txotizak, baltsak, jendea baldin badago dantzarako igual fandangoren bat, jotaren bat, edo ja gero bigarren txandetan, bigarren 2 ordu erdi horietan, hor dantzan, jendea badator dantzatzera, txistuluak jotzen dute polkapik, zazpilauzi, ez da gezer, gu gero bukatzeko egiten dugu pilindrosa eta larrain dantza, eta hor da elkartzen da jendea dantzan, baina. Batez ere, familia asko egoteaz gain, 7-etatik 8-etara lehenbiziko ordu horretan oraindik eguzkiak atzo kenduta gehiegi jotzen du eta ez dago dantzatzerik.
40 gradutan ez dago gogo handirik dantzatzeko. Orduan, Zuek gora aterpean zaudete, baina... hori da, gehiago egiten dena da plaza girotu musika pixka batekin, eta bai egia da dantzak direla, polkak, zortzikoak, olakoak, baina baira ja gaur egun praktikamente galduta diren dantzak. Eta dantzatzeko baino entzutekoa direnak. Erran euzu, zortzikoa eta ez dela gehiago dantzatzen? Zortzikoa, lantzeko zortzikoa bai, jendeak ezagutzen du, baina beste motadako zortzikoak dantzatzeko, dantzataldetatik nahiko galduta daude. Orduan, bai bigarren saioan, bigarren txandan zortzitatik aurrera baina baritzen dela, jende gehiago hurbiltzen dela, hori, zazpi jauzi, bolandantza eta holakoak dantzatzera. Eta badagoela dantza bat, ezagitarrango genukena, el hit, izarra dena nolabait ere, larrain dantza, akaso, jende gehien maite duena, gehien animatzen dena hori dantza. Bi txandetan nahiko jende hurbiltzen da, eta ez dakit, gainezka jartzen da. Gero bai bukatzen dela beti larrain dantzarekin, eta larrain dantza bakizu beti erakartzen du jendea, ez? Baina baritzen da, gure bigarren txandan, hori, zazpi jauzi, polkapik edo eskudantza eta holakoak, hor, pasatzen baldin badira gaztetxoak, baina baritzen da, ezagutzen dutela, edo agian eskolan edo landu izan dutela, eta bai hurbiltzen direla dantzara, ezagutzen dituzten bizpahiru dantza horiek. Baina bai, batez ere, nabarmentzen da aldaketa asko lehenbiziko txanda eta bigarrenaren aldea. Adinarekin eta ere bai, sumatzen da hori, erran nahi duzu? Bai, hori, dantzazale gehienak badira nagusi samarrak, baina hori, badira salbuespen politoiek, nola, hori, gaztetxo batzuk pasatzen badira plazatik eta entzuten badituzte holakoak, esaten, jode, hau badakit dantzatzen goazen, eta hurbiltzen direla eta gozatzen dute bai. Claro, igual badaolako salto bat, ez? Adin gehienekoenek, akaso ezagutzen dute, eta gero txikienek ere eskolan ikasi dutelako, ez? Bada, justo pixket bi mutur... Eta gazteri nahikotxo hurbildu da azken bailabletan eta ekainean eta, ez dakit, 18-20 inguruko urteko inguruko jendea eta horrela, entzute dutela, larrain dantza, eta igual ikasi dute herriko plazan bai, dantzatzen, eta elkartzen dira. Bai, zaumatzen dela gehiago ekainan, San Ferminetara begira, prestatu behar dutela, hori, San Ferminetako dantzaldia bai prestatu nahi dutela eta ekainan intentsibo moduko bat egiten dutela. Orduen, kaina eta gero etortzen dira nahiko finu. Bai, ja gutxiago. Hora ja guztu, ja despistatuago. Bai, eta batez ere hori, jendea oraindik oporretan dabilela eta hori, ordutegiarena ere badu zer ikusia hori guztiagatik. Turistak ere hurbiltzen dire, hola, kuriositatez bezala erranez. Nahikotxo, bai. Typical Basque sounds. Atzo bertan hurbildu ziren Andaluziako batzuk irakurri zutela, bat zegoela dantza tradizionalen bat hemen, baina da dantzaldi irekia, guk joko dugu eta aldin badago jenderik animatuko da eta dantzatuko dute, baina berez ez dago deus programatua. Bale, besteraz dantzatuko dugu guk, jakin gabe. Bai, eta atzerriko jendea eta kanpoko jendea nahiko flipatzen du, bai, nik uste giro ederra sortzen dela enparantzan. Eta terraza guztia daude jarri eta jendea geratzen da, umeak badaude jolasten, gurasoak entzute dauden bitartean, nahiko giro kuriosoa. Claro, igual, berez kontu berexia da, ez? Pentsatzen igual Europan ez du gehiagia ezagutzen, baina de repente pertsona batzuk ateratzea kalera eta jotzea zerbait, eta horko jendeak, ez? Improvisatzea, dantza koordinatu bat, ez dakit, toki guztietan ematen den zerbait, badu bere berezitasuna horrek. Nik uste, bai ez gainera, ez dakit programazio egonkortu bat da, egonkortuta ja udal programazioan, antzinetik, eta nik uste, nahiko arrakastatxua, nahiko freskoa, ez dakit, ez berdina, ez? Niri behin gertatu zitzaidan, abuztuko hasierako bailabletan, musika tradizionaleko musikari bat, Leturia, etorri zala eta flipatu zuela. Eta ze politata, ez daude dituta, ez? Ez dago horrelako, ez da espaziorik horrela nik emetik hurbil horrelako gauza. Eta infinkoa, bai. Bai. Aspalditik egiten den kontu bat hau, bailableena? Berez bada udal banden bete beharra sorreratik, ez? Bai. 1953an sortu ziren udal bandak, bai, eta
nik uste hortik ja programazioa egonkortzen joan dela, hainbat lekutan inda, Bosquecillon, Paseo Sarasaten, Takoneran, bueno, eta ja pizkate Gaztelon parentzen ja egonkortu da ez. Eta, bueno, hori historikoa, dianak bezala edo egite ditugun dianak bezala. 53tik egiten den zerbait da? Zen da 53tik, bai. Igual egongo dire urte batzuk. Hori da, egotzan garai bat udal gaiteroak ez zeudela Iruñan, desagertu zirela, bai, bakarrik Lizarrak historiak, bueno, baina ja 87tik ja finko, bai. Badire, gaztetxoagoak hurbiltzen direnak ere bai, jotzera, gaita, txistua hurbiltzen direnak, bueno, zu baina pixket gaztetxoagoa zara, erran nahi dut, sumatzen da hortan ere bai, bueno, musikariak gazteago datoz. Bada eskola orokorrean. Txistua gainera batez ere nola badagoen hezkuntza arreglatuan, bai badaukala eskola potentea, eta Nafarro osoan zehar badira musika eskola askotan irakasten da, eta gero badago aukera joateko kontserbatoriora. Baina gaitan, nahiz eta hori ez du izan, ere badira... Badira, bai. Gertatzen dena, gure publiko azken finean nahiko gaztea dela. Hora, nik baditut ikasleak, nik musika eskoletan nabil, eta baditut 11-12 urteko ikasleak ez. Gure publikoa behin jotzut, erraldoita doana edo oso gaztea da. Batez ere kaleko publikoa dela. Hori, kaleko publikoa dela, bai. Zuek gozatzen duzuen zerbait da, erran nahi dut, badu bere xarma hor egoteare Gazteluko plazan jotzen ikustea jendea, ez dakit hori erran nahi dut musikari bezala, bueno, betetzen duen zerbait da, badu ere bere zati astuna, ez dakit erratea gaur ere joan garnez plazara jotzera. Bai, bueno, azken finean horretaz esan nahi dut, disfrutatzen duzu ez. Nik beti izaten dut, nik disfrutatzen dut, jendea disfrutatzen duen bitartean. Orduan horretarako gaude, ez nago ni bakarrik disfrutatzeko, ez? Jendea disfrutatu dezala. Orduan hori da gure, eta bueno, hori beti gertatzen da, gaur berriro, bueno, baina gero hartzen duzu eta gusturatzen da. Eta gero ere badela jendea 8 ordu fabrikan, ez gara duko gure lanaz. Bai, eta bai, agian pizkatxo bat astuna egin daiteke ia astero errepertorio berdina ez bada ere jotzea, baina bueno, bada errepertorioak ere, errepertorioa mantentzea eta beti antzekoa egitea hori ematen du ere identitatea. Badago berritzeko aukera, gaita txistuaren kasuan, ez dakit sartzeko lako innovazioak edo... Azken 2 urtetan, behintzat, bueno, azken 2 baino gehiago, egon da boom bat dantza jauziekin. Egon da Aikoren fenomenoarekin, eta horan, kriston moda sortu da dantza jauziekin. Eta bai sartu dugula beste baten bat, lehen egiten zen bakarrik 7 jauzi, eta hori guztiek ezagutzen dute, baina sartu izan dugu beste baten bat, eta horrek ere arrakasta dauka, baina hortik haratago ezer gutxi, uste dut egin daitekeela. Bai, nik uste, gero horrelako, ez dakit, obligazioetan edo ditugu ekitaldietan, badala gauza nahiko finkoa, egin daitezkela gauzak, baina innovazioak badaude beste igual legutxu batzuetan, ez? Izatez, ez dago, Martin, Gazteluko plazan San Ferminetan egiten da olako ekitaldi berezi batez, pixket, ez dakit, arte eszenikoa eta gaitak, ez dakit, lotzen dituen zerbait, jotzen dituzte olako kantu berezi batzuk, uste dut? Ez, igual, jauzien dantzaldia igual. Bai, nik uste dut dela hori. Baina hori da gure banden bete beharrez aparte. Hori antolatzen du, uste dut, dantzarien biltzarrak, eta bai, hori doa aparte, baina ez da gaiteekin da fanfarre moduko bat, eta horrekin ja... Hori, eta da musikoak dira. Genero bat, musikoa, eta horren inguruan baitik dute... Eta hori dantza bakoitzak, edo repertorio bakoitzak badauka bere espazioa. Martin, egiten alda musika kontemporaneoa gaiterekin? Nahi dut kontemporaneo lako gauza bitxi, ero, horietako bat, ere ikusten dena. Nahi baditut neure zelantza kontemporanearekin, saxofoilaria naiz ere, eta kontemporanea bada pixkat gogorra ez. Gero tresna badu, tresnak ematen duena, zen nahi dut. Egiten badugu multifonikoa, frulatuak ez dakitzen, nahiko zaila ikusten dut, ez? Eta gero, baina dut, nik uste gauza bakoitzak bere esparrua duela. Zabalduta ez, dut ez, hau, eta hau ez, zabalduta, baina ja hor bagaude teknika instrumentala zitze egiten, tresna hobeago batekin, bueno, nik uste pixkat oraindik
oraindik. Minetek erraten zuen bezala ere, jakin behar dela pixket, esentzia hori mantentzen batzutan igual, gustatzen zaigu izatea, hola, super apurtzaileak, ez? Izan da, niri ez nazo horretaz, niri ondo iruditzen zaizkit, egiten ditugun hainbeste gauzak, baina gauzak bere lekuan, ez dakit. Igual ez Gazteluko plazan. Bai, ba ez. Gaitak ematen du bertzenaz jokoa instrumento bezala, ez dakit egiteko, olako gauza bitxiak, melodiekin ez naiz musikoa ez dut ongi ulertzen, erran dut badakit adibidez trikitixa pixet mugatuagoa dela, ez? Gauza batzuetarako igual akordeoia baino, ez dakit gaitak ere... Bere mugatua da, tresna tradizionalak pixkat mugatua daude, ez? Baina badaude gauzak egiteko aukerak, ez? Eta nahasketak ere egin izan dira. Nahasketak, formazioekin nahasketak... Bai, rock taldeekin grabatu dira gauzak, ez dakit, organoarekin, orkestarekin, bandarekin, metalekin pasan urtean egin genuen, erraldoiekin ez zira atera eta ziudadelan egin genuen metalekin, bueno, bai, egiteko gauza, bai. Pixket, musika tresna folklorikoekin, tradizionalekin gertatzen da, akaso zerbait hori, musika tresna popularrekin, ez trikitixe, igual, gaita txistua, erran nahi dut, ez dakit, akaso hanka sartzen dut, baina relativamente simpleagoak direla, eta horrek ematen ahalbidetzen duela popularragoak izatea. Ez dakit, pentsatzen nahi naiz, igual, bazailagoa da biolin bat, zerbait popularra izatea, igual instrumentoa bera, zailagoa delako egitea. Bibolina da folklore hutsa, zan edo. Folklore hutsa. Zan edo, bai, segun non ere. Segun non gainera. Baina, Hungrian eta holan, dena biolinaekin. Dena biolinaekin. Eta folklore hutsa, ez dugu. Bai. Baina, nik uste dut instrumentuak berak baino mugatzen duela, popularra egiten duela errepertorioak eta izan duen erabilera. Duela 50 urte, Gaztelu plazan izango balira dantzaldi hauek, egongo zera, ez zegoen besterik. Orduan, bailablak izango zen oso arrakastatsuak. Baina gero, denborarekin aldatzen da kultura eta entretenimendu kultura eta agertzen dira amplifikadoreak eta konpetitu behar duzu horrekin eta batzutan ezin da. Orduan, bilatu behar dugu gure esparrua, gure... Eta gero musika tresna tradizionaletan badu bere timbrea, esan nahi dut. Ez da berdina fandangoa jotzea bi gaitekin edo bi txistukin edo bi saxofoekin edo bi trompetekin. Pizkat timbreak ez da, eramaten gaitu eta gertatzen dara perkusiarekin, ez? Oinarrizko gauza bat dela eta nik uste gainera eta musika nahiko ez normala baina, nahiko oinarrizkoa, baina ondo egina eta horrek, ez dakit, umeek adibidez, nik uste nabaritzen dutela, ez? Eta perkusioa eta oinarrizko akordeak musika baten eta bai eta timbrea. Adibidez, aipatzen zuen hori aski interesgarria da, lagun bat trikitilaria dena, erraten zian, bere aitari, baserritarra, aitzen duenean trikitix bat emozionatzen dela. Eta emozionatzen dela, segurazki ni emozionatzen naizen modu ezberdin batean. Eta hori da, segurazki berak baditulako, soinu horiek, timbre horiek, erabat barneratuak gorpuztuak. Ez dakit zuek ere sumatzen duzuen, igual adineko jende batek ere, ez dakit ez, eramaten du igual, ez dakit bere gaztarora, bere oroitzapenetara, ez, soinu horiek. Izan daiteke, bai. Bai, noizean ikusten dira pertsona bereziki zaharrak, edo gurpildun aurkitan edo gure txistulari baten amona eramaten zuten noizean behin Miserigorriatik bertara ikusteraz asko gozatzen zuen horrekin. Eta nik uste bera bezala asko. Bai. Musikaren botere ederroi ez, nola eramaten digun oroitzapenetara eta... Ederki, orduan ikusiko zituztegu abuztuan eta iraian, hori da, Fermin txikitor arte, 22 arte ez dut. Praktikatu beharko dugu eskintzerik ez egiteko, ez? Hori da, bai. Zuen kontu. Bakoitza bere ritmoa. Zuen kontu. Ikasi beharko duzu igual jotzen azkarrago egiteko lako zerbait txistu ekstrem. Badira dantzak azeleratzen duazena eta... Crossfit musikala. Baina esan dugunez, badira adinekoak, pasatu gabe. Ongi pastu gabe hartzen duten bezala. Bueno, erran dugunez beraz, orain abuztuan eta iraian hortxen Gazteluko plazan bailableak, gaita txistuak denetik, dantzatzeko, aitzeko ere bai, gozatzeko, eta gurean, gaur Martin eta Beñat, honetaz solasteko, mil esker handitz eta ea badugun zuetaz gozatzeko aukera. Eskerrik asko.
hau dena gaurkoz, hortziral honetan, eta aste honen partez, hemen magazinean, asteburu hona pasa, eta astelenean, hemen, egonen gara, munduan ez bada bertze ezer larririk gertatzen. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.